Daude Santurtziko saltzaileak, azken egunetan Santurtziko merkatalguneko saltokietan lapurretak izan dira eta horietako bat gainera indarkeria erabilita egin dute. Hala ere, udaltzainek lasaitasun mezua bidali nahi izan die saltzaileei. Ertzaintza badarama ikerketa eta badirudi gaur egun nahiko aurreratuta dagoela. Orduan, esan aldugu gaur egun ez dagoela kezkatzeko arrazoirik. Beti da kezka bat, daun paroakin, da jente aia diru barik, eta beti zauz kezkatuta zer pasako da txundendan, No hemos sido solo nosotros, han sido varios comercios los que les han entrado a robar y pues sí, la preocupación está ahí, está claro. Notas que hay inseguridad. Bai, pitin bat bai. Nabaritzen da, jendeak eskatuka dagoela, eta gu nola ez, ere ez, bai. Bere modus operandi ezagutu ondoren, Santurtziko bitxidendariekin hitz egin genuen. Eta esan genien adi egoteko eta susmo baten aurrean udaltzaingoari deitzeko. Cadena se las llevó, yo fui hacia la puerta y simplemente defendí lo mío. Y luego él me hizo un poco de herida, me dio aquí. Daukagu batzar bat udaltzaingoa eta udaletxeakoekin, eta segurazki neurri batzuk hartuko dugu, pitin bat egoera hau mosteko. Gomendioak, betiko gomendioak, ez ireki atea nor sartzen den ikusi gabe, ez atera balio handiko aleak eta utzi erakusmai gainean. Fundamentuzkoa da alarma on bat okitzea, da gero seguro on bat bebai okitzie, da hortik baldosun neurri guztizek hartu, argiekaz, denpora gizago utzi argia piztuta.